Adi aiztea goena garekin. Sekula ezin da jakin noiz ari den serio hitz egiten eta noiz txantxetan. Gaurko rankinean, aiztearen bromarik onenak. Hirugarren postuan, suabe-suabe hasiko gara. Broma hauetzen oso ongi atera, baina intentzioa da balio duena. Txagu badaukazua. Ja, ez brometa. Beiratu zazu. Beiratu zazu. Gau, amar, pasazala. Anatzen diket horri zaitzula. Aizpea. Oh, ez aurkian, igo, mira, Jon. Beiratu zazu, ematzazu ustikada bat, bialtzeko. Hori da, jazta. Bigarren postuan, aizpearen zorabioa. Gero nahi dezuna lasai aizpea, Baina ondo zaude? Ez, mareatzen nahi naiz. Benetan? Bai, Eskatu behar igual fokoak eta pixka bat, geisteko eta... Ez? Txan. Aizpe. Oh! Joder! Ja está, pasa zaio. Aizpe... Broma zala! Lehenengo postuan, aizpearen akrobata zena. Hau dun sasoia. Udik baldauk ez behar. Onda kasten bina, emanot? Ez, txokatila. Txokatila. Joana! Aizpea!